lanbaldintza duinak eskatu dizkiete osasunbideko arduradunei, osasun langile guztientzat. Sindikatuko ordezkariaren ustez, ulertezina da osasun departamentuak uko egin izana hobekuntza horien inguruan negoziatzeari. Sindikatuok gaur trasladatu nahi genuen mezua uste dut garbi dagoela orain erakusten ari garen indar honekin. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan, eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako, edo iruditzen zegulako hemengo sindikatuoi, eta horregatik momentu iristen denean sindikatuok horri aurre egingo diogu bere prozedimenduarekin. Arratsaldeon, osasun sektorearekin jarraiki Eraitz Saez de Egilaz, EH Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan. Osasungintzako langileen protestak izan ditu hizpide eta babes adierazi die langile horiei. Horreiz gain azpimarratu du gehiengo sindikalaren eta langileen aldarriak defendatuko dituztela. Argi eta garbi EH Bildutik elkartasun osoa eta babes osoa hasteko osasungintza publikoan lan egiten duten profesional horiekiko eta nola ez baita herritarrekiko ez, azkenean guk ere bizi dugulako osasungintzan ikusten ari garen drama guzti hori eta batez ere deialdi hauetan parte hartuko duten pertsona horiekiko elkartasun osoa eta deialdietan parte hartzeko intentzioa eta guk argi daukaguna da guk orain arte egin izan ditugun aldarri berberak ateratzen ari direla kalera eta nolabait horiei heldu eta horiek ere instituzioetara eramateko anbizio eta grinarekin jokatuko dugula eta ez dugula utziko gure osasun sistema publiko hori degradatzen, gehiago degradatzen eta bertan hori defendatu eta babes osoa eskaini eta bermatzeko lanean jarraitu beharko dugula aurrerantzean ere. Hilabete askotako itxaronaldiaren ostean, azkenean Volkswagenek baieztatu du 1.024 milioi euro inbertituko dituela Iruñean 2027 arte fabrikako instalazioak egokitzeko eta autoelektrikoa ekoizteko. Atzo, Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakaria Alemanian izan zen eta Volkswagen taldearen egoitza nagusian azpimarratu zuen Nafarroan inoiz izandako inbertsiorik handiena izango dela. Gaur, Gobernu Kontseiluan foru intereseko inbertsio deklaratu da proiektua eta izendapen horrek administrazio prozedurak azkartuko dizkio enpresari. Udan hasitako berantzko joera eten du inflazioak Hego Euskal Herrian. Uztailean 10,7ra heldu ondoren 5,6raino apaldu zen abenduan, baina urtarrilean berriro egin du gora. Prezioak duela urtebete baino 5,8 handiagoak dira Espainiako Estatistika Institutuaren arabera. Alde batetik, iazko urtarrilerako konparazioarekin ondorioz handitu da inflazioa. 2022 urtarrilean izan baitzuen urteko mailarik txikiena, baina bada beste azalpen bat ere. Urte hasierarekin batera, Espainiako gobernuak kendu egin zuen apirilaz geroztik gasolioari eta gasolinari ezarritako 20 zentimoko deskontua. Bigarren egunez jarraian Getxoko Itzubaltzeta auzoko udal euskaltegia eta nagusien etxea dauden eraikina eraistearen aurka dauden adinezberdinetako pertsonen aurkako kargak izan dira asteazken honetan. Pertsona bat ospitalera eraman dute buruan kolpe bat zuela. Beharginak herenegun hasi ziren lanean eta hori ikusirik hainbat auzokidek protestara ditu zuten. Eserialdia egin zuten atzo, gaur bezala errepidean langileak eraikinean sartu ez zitezen.
Eta gizarte arloko gaiekin jarraiki, baina fokua ingurunean jarrita bada besterik. Zubietako erraustegiak ingurumen legea betetzen duela esan du Arantza Tapia sailburuak, datuak gaizki interpretatu direla adierazi du eta alarma soziala piztea egotzi dio Ekopoli. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk auzitan jarri dute erraustegiaren funtzionamendua egokia ote den. Udane Arbeo. Azken astean argitara atera da Ekopol ikerketa taldeak egindako txosten zientifikoa non Gorka ingeniariak sinatu duen. Bertan frogatzen da Zubietako erraustegian legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea egon zela ala nola errauste plantak 2000 aldiz baino gehiago gainditu zuela kutsadura muga 2020 eta 2021 batean. Horrez gain ondorioztatu da lehen bi urteetan instalazioak programatu gabeko 200 eta 220 geldialdi izan zirela erraustegian. Testuinguru honetan Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak azterketa horrek ondorioztatutakoa ukatu du eta azpimarratu du erraustegiak, Zubietako erraustegiak zorrotz bete dituela ingurumen baimen guztiak. Eta kiroletan Tolosan jokatuko du asteburuan A2 pilotan. Gaur aurkezpen ofiziala egin dute udaletxean. Udane. A2 emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatutako eskuz binakako txapelketaren final ordenei asteburu honetan ekingo zaie Tolosako inauterietan. Ondorengo final ordenak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan jokatuko da martxoaren 5ean. Partida hauek guztiak 11an ikusteko eta jarraitzeko aukera izango duzue eta hain justu Tolosan izango den finala ordena astelenean joko zelaia saioan izango duzue. Hizkuntzari helduta 7.000 kide ari dira mintza praktikan egitasmoa hasi eta 30 urtera. Parte hartzaileen artean soslairik ohikoena, hau da emakumea eta 50-60 urte artekoa. Ehunka talde daude, baina gehiago izango lirateke bidelagun moduan aritzeko jende gehiago egongo balitz. Tutik gura, ongi etorri mintza lagunon mundura. Ongi etorri gure mundura. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Euskaraz mintzatu nahi duzu, etorri gurekin mintzalagun. Astean behin, kafetxo bat hartu, ondo pasa eta izan eman mintzalagun taldean. Eta hoean sartzean, egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Nafarroako Foru Administrazioko 29.000 langileak grebara daude deituta. Gaur atzokoa zen azken aukera gaurko greba eragozteko, baina mahai sektorialeko bileratik ez ziren pozik atera Osasunbideko intersindikaleko taldeak. Sindikatuok gaur trasladatu nahi genuen mezua uste dut garbi dagoela orain erakusten ari garen indar honekin. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela. Haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako edo iruditzen zegulako hemengo sindikatuoi eta horregatik momentu iristen denean sindikatuok horri aurre egingo diogu bere prozedimenduarekin.
Bestalde, Osakidetzako azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba egingo dute otsailaren 27tik martxoaren 5era, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da. Osakidetzako azpikontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba iragarri duten homologazioaren alde. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan itun barik eta enpresarekin 50 bilera inguru egin arren, euren eskaerek erantzun gabe jarraitzen dutela ohartarazi dute. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazio printzipioan oinarrituta. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. 2 urte daramatzate lan gatazka konpontzeko asmoz Osakidetzari bitartekaritza eskatzen, baina salatu dutenez ez dute erantzunik jaso. Eta gatazka desblokeatzeko helburuarekin, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako sektoreko langileak otsailaren 27tik martxoaren 5era. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatu. Bestalde, otsailaren 16an espero zen bozkatzea Frantziako Asamblea Nazionalean erretiro adina 74 urtera atzeratuko duen artikulua eta egun horretarako berriro ere greba izango dute Ipar Euskal Herrian. Hala ere, ez dago argi diputatuek erretiro adina 74 urtera atzeratzea bozkatuko ote duten. Otsailaren 16an espero zen bozkatzea Frantziako Asamblea Nazionalean erretiro adina 74 urtera atzeratuko duen artikulua. Eta egun horretarako ere grebara deitu dute sindikatuek Ipar Euskal Herrian. Hala ere, ez dago argi diputatuek erretiro adina 74 urtera atzeratzea bozkatuko ote duten. Edonola ere, ostiral gauerdian amaituko da eztabaida eta ondoren senatura igaroko da. Gogoratu behar da, pentsio reforma ez dela lege proiektu gisa tramitatu, gizarte segurantzaren aurrekontuaren zuzenketa gisa baizik. Eta erabaki horrek eztabaida baldintzatu du. Parlamentarien eztabaida gehienez 50 egunekoa izan daitekelako. Hala, epea laburra izateaz gain, bada reformaren onarpena edo gaitzespena zailtzen duen beste faktore bat. Asambleako taldeek 20.000 zuzenketa jarri dizkiotela alegia. Eta horretaz, kezatu da Parisko gobernua eta sindikatuak ere ez daude gustura. Hala, zuzenketak gutxitzeko eskatu dute. Hala ere, eskaerari hein batean erantzun dion NUPESek, astelehen gauean 2. artikuluari jarritako 1.000 zuzenketak kendu zituzten. Ikusteke dago beraz, ostiralean iritziko aldiren 7. artikulura, hau da erretiro hartzeko adina 2 urtez atzeratu nahi duena. Gaiz aldatuta, Zubietako erraustegiak ingurumen legea betetzen duela esan du Arantxa Tapia sailburuak. Datuak gaizki interpretatu direla adierazi du eta alarma soziala piztea egotzi dio Ekopoli. Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk auzitan jarri dute erraustegiaren funtzionamendua egokia ote den. Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 aldiz genditu zuela ikertu du Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzaia frogatzen du. Txosten zientifiko horren arabera 2020an eta 2021an 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik ia erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten die erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Ekopolen eta Gurasos herritarren elkarteko talde juridikoaren arteko lankidetzaren emaitza da lan hau.
Araba. Testuinguru horretan Berria hedabidea jakitera eman duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak esan du Zubietako errostegiak zorrotz betetzen dituela ingurumen baldintza guztiak, baita ingurumen baimen bateratuaren baldintza oro. Probaldian, martxan jartzekoan eta jardunean. Hori ala kontsortzioak esan du Gurasos elkarteak modu arduragabean nahasten dituela instalazioa martxan jartzeko prozesuaren datuak eta operazio datuak, alarma soziala piztu nahian. Afera honen erdian kezkatuta agertu da Agurtzano Solabarrieta Usurbilgo alkatea eta eskatu du ikerketa sakon, publiko eta demokratikoak martxan jartzeko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Finantzen Euskal Kontseiluak bilera izan du gaurkoan erabakitzeko 2023-2024 urteetan aparteko zergen bidez bilduko den dirutza lurralde historikoen artean zelan banatzen den. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Finantzen Euskal Kontseiluak bilera du 2023-2024 urteetan aparteko zergen bidez bilduko den dirutza lurralde historikoen artean zelan banatzen den erabakitzeko. Eta batzarrean adostuko dute banku eta energia enpresei ezarri zaizkien aparteko zergen bidez datozen 2 urteotan lortuko diren 400 milioi euroak zertara bideratu. Era berean dirutza zertara bideratzeaz gain 3 lurralde historikoen artean nola banatu aztertuko dute. Hori bai, aparteko zerga horien bidez jasotako dirutza eskuratu ahal izateko kontzertu ekonomikoan aldaketa bat egin beharko dute. Ituna aldatzen duen legea onartu ondoren lurralde historiko bakoitzeko batzar nagusiek sartuko dituzte zerga figura berriak sistema foralean. Eta Gasteizen auzoan bizi sareak salatu du etxegabe bat kalean utzi dutela ebakuntza egin ostean. Gasteizko Alde Zaharreko sareak azaldu duenez, Gasteizko Udalak ez dio inolako etxebizitza aukerarik eskaini. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin diote eta astearte honetan alta jaso du. Gainera auzoan biziko kideak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin dituela lortu gaineratu dute. Auzo bizi sareak, Gasteizko Alde Zaharreko etxebizitza sareak azaldu duenez, Gasteizko Udalak larrialdiko ebakuntza egin ostean etxegabe bat kalean utzi du inolako etxebizitza aukerarik gabe. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoera bizi den gizonari, eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina, Udalak ez dio etxebizitzarik eskaini, ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu duenez, gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Horrekin batera aldarrikatu du negu gorriko temperaturarekin Udalak neguan ostatu emateko bitartekoa martxan jarri gabe jarraitzen duela, eta horrek egoera okertzen du. Izan ere, azaldu dutenez, asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia. Autobus bidaia ohikoa izan zitekeena amesgaiztoa bihurtu zen joan den igandean. Madril-Bilbo bidea egiten ari zen autobus gidari batek konortea galdu zuen gidatzen zegoela, Lerma eta Burgos artean izan zen ezbeharra. Jazoerak izua piztu zuen bidaiarien artean, baina horietako bik bolantea hartu zuten eta autobusa atseden leku bateraino eramatea lortu zuten ikusi. Madril eta Bilbo bidea egiten ari zen autobuseko gidaria konortea galdu zuen gidatzen ari zela. Lerma eta Burgos artean izan zen ezbeharra, Gasteizetik 150 kilometro baino gutxiagora. Jazoerak izua piztu zuen bidaiarien artean, baina horietako bik bolante hartu zuten eta autobusa atzeden leku bateraino eramatea lortu zuten. Aitor Zuinaga da ibilgailua kontrolpean hartzea lortu zunetako bat. Begiratu nun nolan eta ikusi nun zelan zegoen gidaria volantearen gainean, botata. Konortea galduta tipoa, eta zegoen gainean, eta ikusi nun zelan beste gurekin joaten zan mutiko bat, joan zan aurrerantza, eta joan nintzen bera atzetik, eta bera hartu zuen volantea lehenengo aldian, eta ni bigarrenean, hori, zuzentzeko autobusa, ze hasi ginen ezkerrera eta eskumara, banbazoak emoten, Marianaren kontra eman genuen, eta kriston rasponazoa egin genuen ezkerraldean, 120 kilometroko abiaduran zijoan autobusa ia erraietik atera zen. Ibilgailua kalboko ezi bat jo zuen eta aurretik eraman zuen baita seinalaren bat ere.
Azkenean sustoa, ikaragarria. Malda baten ertzean gelditu zen autobusa, metro batzuk gehiago eta baina zorionez ez zen horrelakorik izan. 2 bidaiarik autobusa desbideratzea lortu baitzuten. Eta ni jode, urduri. Eta egon ginen kilometro batzuk. Eta batean ikusi nun zelan zegoen, begiratzen aurrera, volantearekin, tipoaren besotik harrapatuta, un zirko dela hostia. Eta batean ikusten du área de descanso. Eta holan eskumarako sartzeko bidean sarrera bat, eta zeukan seinale bat horrelako borobila, ondia. Autobustan dirudi txikiak direla, baina dira ondia. Eta hori borobila horreri, harrapatu volantea eta sartu ginen arantza. Pum, volantazo eta sartu ginen, eta eraman genuen seinalea eta dena. Konortea galdu zuen gidariari zer gertatu oto zitzaion, akaso gehiagizko lanagatik? Sindrome kardiogenikoa du izena horrek eta bihotzeko arazoak izan ditzaketen pertsonei eragiten die. Kultura arlora salto, 5 Goya sarietarako izendatua izan den Paul Urquijoren Irati filma atzo aurre estreinatu zen Gasteizen eta otsailaren 24an iritsiko da zinema aretoetara. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Bruxa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oihanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Euskal Zinemaren astearen 39. edizioa egingo dute astelehenetik hilaren 25 arte Gasteizen. Otsailaren 20tik 25 publikoak 6 film luze eta 5 labur ikusi ahal izango ditu eta ondoren solasaldi bat izango du protagonistekin. Los puntos. Qué exagerada eres, a todas nos han dado puntos. ¿Habéis pensado ya cómo os vais a organizar con la niña? Conátate mi duda. Supongo que me descubrió cosas. Sigo aquí, ¿eh? No estoy llorando. No seas dramática, que el tabaco te mata, pero tarda más tiempo. ¿Qué voy a hacer? Aitak egin beharra bete du. Buentarrema besteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du. Inauteriei hasiera emango diete Aurki Tolosarrek. Bueltan da festandia eta dagoeneko bada giroa. Udane Arbeo. Tolosa eraban neurri murrizteri gabeko inauteriak ospatzera doa, biharrekingo diote ostegun gizenarekin, hemen atzan ikus dezakezuen udaletxe atarian, momentu honetan ez da jende asko sumatzen, baina biharko egunan plaza jendez beteta ikusiko da, 6 egun luzez egongo dira inauterietan murgilduta hemen Tolosan, bihartik hasita aste artera bitarte, baina bihar hasiarren ikus ditzakegu kaletan zehar jada batzu mozorratuta hemen ondoan daukat emakume talde bat eta goazen bereekin hitz egitera, zer dela eta gaurtik ja mozorratuta? Gaurtikan mugi degulako, astezkenero ateratzen gea eta mozortzeko esan ziguten da horretik etorri gea mozorratuta. Eta 6 egun luzetan, ze asmo duzuen nola antolatuko dituzen inauteria hauek? Guk ja edadekok urrungo honetan ikusi pixkat. Baina laitasuna ikusten da ez, zuen aurpegietan ilusioa eta gogoa badela. Hori bai.
Disfrutatu, 6 egun luzez karrozak, txaranga musikariak eta Euskal Herri osotik gerturatuko da jendea ona inauteriez gozatzera, zuerekin batera gozatzera, beraz, mila esker eta gozatu. Eta biharko partez gaur txistorra da dauko. Bai? Bai, txistorra da. Egunez egun antolatu dituzu ekitaldi desberdinak edo beste... Gaur ala tokatzen dut eta ala zelebratzen dugu. Txistorra dakin bukatzen dugu. Oso ondo. Urrungo astean jai. Oso ondo, disfrutatu inauteriez eta gozatu. Vale, eskerrik asko. Eta kiroletan aurten lehen aldiz inauterietan emakumeen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumeen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita. Aurten lehen aldiz inauterietan emakumeen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Ados pilota elkarteak antolatuta emakumeen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldun eta bezperan otsaiaren 18 izango da arratsaldeko 6etan. Olatzpeon Tolosako alkateak adierazi du partida horrek helburu duela nesken eskupilota bisibilizatzen laguntzea. Azken finean, berdintasunak lanildo ezberdinak ditu, kirola bada horietako bat, eta kirolaren barruan nola ez herri kirolak baita ere ez. Eta guri ibilbide hori egiten lagundu digu oraingo honetan Ados pilota klubak ez, eta guretzako bere biziko garrantzia dauka. Eskoz binakako txapelketa abenduaren 17an hasi zuten, eta ordutik 26 partida jokatu dira. Eta ostiralean Zierberan erabakiko da behin betiko sailkapena. Alegia Tolosako final laurdenean zeintzuk lehiatuko diren. Pena da final laurdenetako kartela ezin osotara esan, hori, oainik sailkapena eraki gabe daolako, eta horregatik, Aldaregia Mendiburu eta Etxekolonia Mujika baizai daudela final laurden horietan, eta ostiralean gertatzen denan arabera, kruze hori jakingo da zein izango den. Final erdiak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan martxoaren 5ean izango da Beloki pilotalekuan. Partida horiek guztiak Hamaika telebistan ikus ditzakezue joko zelaia saioan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Maraka Diabloren Milia Lasturkoa bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, hamaika.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.